Duela gutxi, tanatorio batean nengoela, gizonezko bat hurbildu zitzaidan 75 urte edo izango zituen. Eta esan ziten, kaixo, Manolo naiz, hola, minbizia dakagun gaixoak izaten dugun era xalo stalker hortan? Eta nik minbizia pasatu dut. Ez da ohikoa izaten gizonezkoek hain errexo onartzea minbizia izan dutenik, eta esan egon kaixo Manolo, eta ze modu zaude? Bua, ez dakizu ze ebakuntza egin diaten. Aterazun iPada, eta gizonezkoan aparato genito urinarioaren sekzio bat erakutsi zian, eta begira, Da Vinci izena duen robot batekin, uretratik sartu diate kamera bat laser izpi batekin, eta prostataraino igodia horrekin, eta ni jarri nintzen, berde, ze oso sinforosa naiz, eta laser izpien bitartez tumorea erretze ziaten erdigunetik hasi eta ertzetaraino, eta ni ja neon hori indaia mareatzeko. Eta milimetro bateko lodiera zeukanen, azkenengo, disparo bat ite diote laserrakin, da zum, dana suntxitzen da, eta ni ja mareatuta neon, Manolo, akojonatuta ongo zinean olako ebakuntzakin, da, keba? Epidurala neukan, eta dena entzutenun, eta usaindu itenun, eta nila neon, imaginatu prostata usai hori. Eta nik nahi nun ikusi. Eta esaten nien, baina Manolo, hau zeatik aizean nahi kontatzen, matxia. Eta esate ziten, eske emazteai esate baiot, neharrez hasten da, eta ez dakit oso ondo zergatik. Eta lagunei noski prostatako minbizia, eta gero, karo, ezin diet kontatu. Benetan, Manolo, zure zakilean Star Wars hori jan behar detela, zure pitilinean Leroy Merlineko brikolajea? Baina gero konturatu nintzen, Manolo etzala Obi-Wan Kenobi precisamente, eta bere operazio txatxi fantastiko horren atzean, iskutatuta zudela Manoloren beldur eta ezintasun guztiak. Ni lehendabiziko aldiz, titik bakar bezala, entrevista bat emanun Tolosako atariaken, eta entrevista horren ondoren, atariako erredakziora gutun bat iritsi zen. Gizon batek idatzezun, 60 urte gorako gizon batek, eta esan zidan, asko lagundu niola, zebera ere bularreko minbizia pasatazun, eta beldurra zeukala ondartzan, titiburu gabe edo pezoi gabe ateratzea. Ordu nere indarrak ere eman ziola, eta hurrengo urtean ondartzara jute zanean, nikiak enduko zula. Min bizi! Inurriren podcasta, Aintzane Artola, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, ta hil arte bizi. Zelulak dituzu? Ugaltzen aritzaizkizu? Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidai honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko moralista zurruna bazara, edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egite. Kaixo ikusentzule, ni Aintzane Artola naiz. Ni Olatz Merkader. Eta biok Inurriko kide gara, baina Olatz zer da Inurri? Inurri intsektu txikitan ezin talde bat gara, minbiziaren akonpainamentu, divulgazio eta formazioan lanean egiten dugu, ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi izan dutenei agotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenak gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa daukagu. Eta bai, punk gara, pink baino askoz gehiago, minbizia ez dalako arroxa, ikaragarrizko marroia dalako, baina bizitzaren zati bada, erditu, hazi, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Eta gaurko atalean, zer egiten du zu bezalako gizon batek hau bezalako podcast batean? Bueno, asteko egiari zor, nik esaten dut Manolok estalkeatu nindula, baino lasai. Osea, minbizia duen gaixo bat estalkatzen ari baldin mazea, lasai. Ez zaitugu epaituko, ze gu ere hortik pasata gaude. Norbaitek estalkeatu zaituzu, Aintzane? Bai, zukolatz. Igual, COVID-an txertoa jartzea gindua zenen antxe 10 minutu zaion behar genunen, eta Olatz etorri zan. Kaixo, barkatu, zu Aintzanezea, eske Instagramen jarraitze zaitut. Eta holaxea zitzan konversazio bat, berriketan hasi ginen, eta esan genuen, bueno, zerbaitin behar dugu Olatz. Nik ezagutzen dut hor neska bat, Julene izenekoa Inurri dauka, lazakizer, eta, bueno, zerbait ingo deu. Eta
indeu, ez da? Hemen gaude, ez da? Zerbait iten nahi geha hemen. Bueno, gaurko atalian, bizitza hontako misterio potoloei buruz itzeingo deu. Egiptoko piramideak nork eraiki zitun, basa jaunak existitzen dira, aldago bizitza estralurtarrik? Baina holat, zuzea izea iten, podcasta edo Iker Jimenezea? Bueno, naiz eta ondo pentsatu zutanit itikornio brilli bagea, orduan, harrapazak Iker Jimenez. Baina, misterioen zerrenda ez detela amaitu. Non daude minbizia dakaten gizonezkoak? Non daude? Hori karagarrizko misterioa da. Minbizia duten gizonen kopurua emakumeena baina handiagoa da. Seomaren datuen arabera, prostata, kolon eta biriketako minbizia da gizonezkoen artekon ohikoena. Naiz eta biriketako minbiziarekin emakumeak parekatzen ari gean tabakismoaren eraginez. Neskak hau ez da nahi eta behar degun berdintasuna. Oso ohikoa da emakumeek minbiziari aurre egiteko elkartetara jotzea, edo oso ohikoa da edozein probintziatan minbizia ginekologikoen artean egotea. Hala ere gogoratu bularreko minbizia 1% dala gizonezkoak pairatzen dutela. Baina ze gertatzen da gizonezkoak soilik diren minbiziakin? Hortxe misterioa. Prostatako minbizia izanik gizonezkoetan ohikoena elkarte bakarra topatu dugu estatu guztian. Murtzian. Aupa Murtzia eta aupa gizon murtziarrak. Minbiziaren inguruko elkarte mistoetan oso arraro da baita gizonezkoen presentzia. Inurri minbizi mota guztietara eta pertsona guztietara zuzenduta dago, baino egia da apenas gerturatzen zaigula gizonik. Feminismo gehiegiagian. Misterioa. Minbizia pasa eta arreta psikologikoa eskatzen duten pertsonen 74% emakumeak dira. Gizonak 26% bakarrik. Eta kasu hoien 72an gaixoa berak eskatzen du arreta eta 38 familiako norbaitek. Eta lepoa jokatuko nuke 128 hortan portzentai oso handi bat emakumeak diala gizonezko batentzako arreta psikologikoa eskatzen. Ze letxe gertatzen da minbizia eta gizoneke. Bueno, misterio horri argitzeko asmotan, jeroglifiko dekodifikatzeko, Napoleonek Harri Roseta topatu zuen bezala, guk hemen dauzkagu, Andoni Beristain, Beñat Iraola eta Julen Alberdi, gizontasun eta onkologia binomio dekodifikatu nahian. Bueno, aurkeztuko iguze zuen burua, zer egiten duzu bezalako mutil batek hau bezalako podcast batean, Julen? A ber, ni Julen naz, 21 urtetekoaz, eta 19 urtegaz minbizia, leusemia diagnostik estian, eta gero 20 urtegaz transplante bat inztien, medula transplantea, eta gero hortik rekuperatzeko urte batzu bebai, eta gaur egun ondino, 10 urte pase die, eta ondino gauzetzuek edatzen die horrez. Psikologikoki eta fizikoki gauzetzuek horbeti dauz. Eta zeitoten hemen, nik inurri heldu nintzen iratxe txandian bitartez, argazkilaria. Iratxe, gure argazkilari maitia, iratxe. Nik iratxe betien nik ezitzen dut, romeri baten joten ginen batera gainera, eta guztie. Eta justo aurreko kamisetak atazin zuenean, beak esazten, Julen, kamisetak atara guz, gure dut jente hau esetzea. Ze ikusiko zu oso maja diedanak, tal. Bueno, hain majak ez geha, eguke guria badakau, osea... Bueno. Bagea. Pixka baita. Eta hori, beragaz etorri nintzen, beragaz eta bere aiztagaz. Oso ondo trata ginu zuen, bazkaltzen oso ondo pasen nuen bebai, gero paseotzu bete mon ginuen, arrezikatara, tal, eta jo, hasi nintzen hor sartzen apurbet, eta podcastera aldu nintzen, irakurten atope zeuen diskursoagaz, orduen, eta engoan Julenek ezauzten ia nahi nagoen parte hartu honetan, eta horrera. Inurritu zaitu gordun. Apurtzue bai. Bueno, Beñat, zer egiten duzu bezalako gizon batek, hau bezalako podcast batean? Bueno, Beñat Iraola naiz, 30 urte ditut, eta 2022 urtean, nire ama zendu zen minbizia baten ondorioz, prozesu nahiko xokeantea izan zen, ze 2-3 hilabetetan diagnostikotikan eriotzara pasa ginen,
eta gero prozesu horrek niregan generatu ditu emozio batzuk eta sentimendu batzuk, handikan horren lanketan nabilela. Honera etorri naiz pixkat nire esperientzia kontatzea eta nola kudeatzen duten emozio horiek. Eta gero Inurrirekin erlazio oso berezia daukat, ze Julen eta Miren bere garaian 2019an hasi zienean, nigana etorri zian merchandising-an estampazio guztiak iteko, orduan elkarlanean aitu gea, eta guatzen naiz 2022ko San Juanetan Hernanin parrandan nitzala Julenekin juntatu nintzen, eta esan nion Julene, nahi zuenen jungo naiz nire esperientzia kontatzea, nola bizi izan dudeten minbizia nire amarekin, eta nahi zuenen deitu, eta bertaratuko naiz, eta gaur, hementxe, hortaxen nago. Eta beste gauza bat, kamisetak, behin eta berriro agortzen dira, idazte izkiguzute mezu pila bat, gu ez gea Amazon, noski ez gea AliExpress, olako txinotako, arrazista izan nahi gabe, txinoi errespetu guztiz, beinatek estanpatzen ditu eskuz banan gure kamiseta guztik, eta, karo, gizasemiak, humanua da, bi eskudazka, eta ez gea Amazon. Maitasun guztikin, beinatek iten ditu gure kamisetak. Eta Andoni, zer egiten duzu bezalako gizon batek, hau bezalako podcast batean? Ni Andoni Beristain naiz. Orain dela 4 urte eta erdi eukinitun bitumore ezkerreko barrabien, segun medikuk esan zuen bezala oso txarrak, eta, prozesu guztia pasatu nun, kimio asko eman ziaten, pixoagatik, alturagatik, eta ordundik, nire bizitza bihurtu da dragonkan bat moduko, dragonkan bat bezala. Eta, kantzerra eta gero esteko oso gaizki gatu zaizkit, digestio arazo asko, antxietate asko, depresio oso handi baten sartu nintzen baita, ni momentu hartan Bartzelonan bizi nintzen, eta 4 urte eta geroan, bere Zumarrakoa naiz, baino 18ekin jo nintzen ara ikastea, eta kantzerran ere bizitzako momentu hoberenetariko baten etorri zen, denan kazgora jarri zon, eta han 2 urte bajaneon, eta gero Donostira etortzea erabaki nun ere mutiakin. Eta Inurrira etorri naiz, pixka kasualitatez, ze zuekin naiz orain dela gutxi kolaboratzen eta lanen. Barkatu, guk estalkeatu egiten zintugun, Olatz esperta da hortan. Super esperta. Si soi. Nik baita zautzen nun Inurri, eta hitzein da neon jendeakin Inurritaz, baina kontaktatu ziaten Julenek eta Mirenek eta Beinatek, argazki batzuk egiteko, eta laizter jakingo da zertaz ari gehan, ez? Eta kasualitatez izan da, eta derrepente aurkitu dut 4 urte eta erdi hauetan bilatzen egon naizen tribua, ez? Eta argazki sesio hortan, bizitza pixka aldatu zait, eta nik uste gaur pixka gehiago baita aldatuko dela. Noski baietz. Venga, aldaketa hortan guazen pixkat errelatoan aurrea, edo atzea eta aurrea kaosean, murgilduta, Inurrigean bezala. Nola jaso zenuten diagnosia? Guk beti esaten dugu, momentu pi bat eukitzen deula, ez? Edo pianoa 5. solairutik bere erorita gainean erortzea izunean nola bizi izan zenuten? Momentu pi esan nahi deuz, askotan diagnosia edo esaten digute momentu hori, eta guk bakarrik entzuten dugu. Eta ikusten dugu aldamenekoa hitzeiten, eta Meikua dagor. En lababia, ez? Gelditzen gea. Nola izan zuen momentua? Ni hasiko naiz, bai. Nerea kasualitatez izan zen, egon Bartzelonan etxen, sofan botata, telebistan zoze ikusten, eta derrepente eskoa juntzitzean barrabieta, tal cual. Batzuk esaten dute mistiko xamarra naizela. Eta hola izan zen, notatu nun zoze, eta urgentzita jo nintzen. Eta urgentzitan oso urduri nola esan ziaten, eta etxajuteko. Hombre, nola etzea hongo urduri? Bulto bat topatu bat lima ezu? Nola hongo zea ba? Baina, urduri neon, ze gero beste operazio bat neuken 10 eguneta, eta oso urduri neon, eta etxajuteko esan ziaten. Total, etxen momentu hartan beste lan batetik mantentzen nun seguro bat neuken, eta aplikazio batetik urologo bat bilatu nun, lehengoa urrengo egunerako. Jo nintzen, eta ia hor hasi zen la aventura. Eta hori, izan ziaten ekografia bat inbertzala, lortu nun egun hortan bertan egitea, negarrasko egin da gero, intziaten, eta esan ziaten hori bitumor zeudela, eta
berriro urologokin zita eskatzeko. Orduan, aste bat edo pasatu zen, urologokin egon nintzen, eta esan zin, hori, barrabilak enduin marko zala, eta gero ikusiko zala berkimioa eman edo ez, bueno. Eta nila hor pixka lasaitu nintzen, zer esan nun, kentzen diate, eta berze pasatzen den gero. Leoniko, badakizute, takak eta gero, momentu horiek oso gorrak diela, abertze gertatzen den zure gorputzen, dena oso gaizki aurkitzen zea, antxietatea derrepente, nik uste antxietatea txikitatik bizi izan detela, bizitza pixkat zaila eukidetelako, baino antxietatea, atake eta horiek nik uste horra ziziela. Baina, gero esan ziaten hori, ez neukela metastasia eta ezer, eta baino kimio asko eman barzala, pixoagatik, esan dutena, pixoagatik, alturagatik, eta kantzer motagatik baita, ze komentatzen dute hori, bastante tratamendua oso gorra dela, naiz eta pronostikoa obrenetarikoa izan. Eta, hori... Barkatu Andoni, zuri esan dizute, guri ze esaten digute esaten dugunean bularreko minbizia dakagula. Tokatu zaigula? La lotería. Sí, la lotería. Sí. El gordo de Navidad como yo. Nei hori esan ziaten, eta hori, kendu ziaten barrabia, gero kimio pilo bat eman ziaten, eta ordundik geratu zaizkit tripak oso gaizki, eta horra zidan ere aventura, antxietateakin, depresioakin, mediku pilo batekin, denek, ia denek oso gaizki tratatu diate, eta esan barra dago, badakit denbora oso gutxi dauketela, eta beraiek baita baldintza hobego behar dituztela, baino, oso bakarrik sentitu naiz alde hortatik, eta ni hasi nintzen gauzak bilatzen. Eta aurkitu ditut gauza asko gertatzen dela nire esteetan, ez? Mikrobiota ezagutu dut asko. Baina baita badakit buruk asko egiten dola, baina, eske nola ematen diozu buelta honi, ez? Gero gaina, familiko kasuk, este gaizki dauzkat, zure aitona kantzarra okizon, eta hortan nabil. Eta lehen azuintzat esatea, eta etorri nahi zonea, batez ere gizon errepresentante moduko bat izateko. Ze inoiz ez nahi izan, gizon ohiko bat sozietaterako, baina gaur etorri naiz gizonei buruz hitz egiteko eta gizonei aurpegia jartzeko. Naiz eta gizonei iguan ere aurpegia ez asko ikusi, hortarako etorri naiz. Jakintza zutela gu feminista gehala ipurditi gora eta ipurditi bera, baina kriston sinismena dakaula, gizonezkoak ere oso gizaki dezenteak izan daitezkela, eta zuek guretzako zeatela, hombres de bien. Eta ojala denak zuek bezalakoak balia. Julen, zuri nola erorizitzezun pianoa? Nire kasu izen zen, ni unibertsitatean hasi, meditzi urte izen zen, orduan bigarren karrean. Karreako bigarren urtean ibil nintzen. Eta hasi nintzen, ingenieritza ikesten, ingenieritza esan nire motivazioa, bez, orduan, eta hasi nintzen bigarren mailan ja gogo barik, klasera joaten nintzen, baina gogo barik, pare bat ordu egiten nintzen, eta etxera barriz, eta ez dakit, ni pentsetan depresioan ninguela, ez? Karo, bakizu, gizonak, ez horti, baina depresioa bada ahultasun bat, tal, eta orduen ni aurrera, horregaz. Eta joaten nintzen apurbet, gero barriz etxera. Eta hola, eta gero nintzen desimo batzukaz. Eta medikure joaten nintzen, eta medikuak virus bat da. Etxera, parazetamola eta etxera. Handik eta aste betera, ondino desimak eta gero taulau. Eta bardine, ibuprofeno, no te funciona paracetamol, ibuprofeno. Eta etxera barriz, igual lau bidero joan nintzen. Bidero joan nintzela. Bete baten. Eta ja, domeka baten konkiz ikusten gurasoak etxien, eta termometro, barriz, aitari esatotze, eta aita azkenan biherren nua universitatera bez. Eta aita barriz, jarri termometroa. Termometroa jarteot, 4 dezima. Aitak, urgentzietara guaz. Hau ez da normala, ja. Bete eta pikudera oso dezima batzukaz, hau egunero, gogo barik, iaztozu jaten, pisu asko galdu oso, ez da normala. Eta urgentzietara guaz, parkamen askatzen. Parkatu, hemen gauz, badakit ez dela urgentzia bat, baina eske denpora asko dago atolan, tal. Enfermera ya raro begite uste, en plan, urgencias por 4 décimas, es la típica de. Eta, sin más, analitika bat eitestie, eta espektakulo, un show da analitika. Aislamentuen sartze hostie, defentsa barik, odol poltsa sartze hostie egun horretan, gabo horretan, plaketa pilak, antibiotikoak, analitika oso txartu gonzan. Urrengo egunean biopsia bat idaztie, medula biopsia, eta
ez dakit egunean bertan, edo hurrengo martitzean edo astelenean, esate hostie hori minbizia dekotela, leucemia, leucemia linfoblástica aguda. Y yo, vale, guay, ¿y cuándo me voy a casa? Me curáis, ¿no? Eta, minbizia da. Y yo, vale, minbizia. Eta nik eneukan referenterik gainera minbizian inguruen, azkenan minbiziari buruz ikusi duten dana, pelikuletan ikusi dut, o liburutan, o lo que sea. Eta gaztea izenda, nire referentzia, hori, típica pelikula de gaztea minbiziagaz. Ez, ze paseko jate, guleak jauziko jate, botak gaingot, asko, eta hilkonaz. Osa, usan, prozesu ez, informazio barik, nau, orduen, bai, esan. Zuk etzen du neuki, haintzan esalada bat, uraunditan hitzaitezuna, euskeraz gainea, kontatzezula bere movida, eta esatezen du bitu, hor dago. Ni 19 urtegaz, zintzen, hori, jugar urtea nintzen, musika joten hauen, a mi bola, eta de repente minbizia. Eta jo, que guai, no? Osea, bide batez, esan bartu bai, lasaitu ustela jakiteak zer neuken. Zer denporazko nintzen jakin barik zer zan hori. Orduen, de repente ez dut, hau da, eta ni, aunque sea, badakigu zer dan. Eta gero medikoak esaldu esten, hau tratamentu edeko, honek tratamentu edeko, urte bete segongo zara kimioagaz, gero ikusiko gu jarraitu edo kimioagaz, transplantea iteko aukera daube bai, azaldu guztien dana, eta inot, bueno, vale. Baina hori zen da nire esperientzia. Nik bi gauza nahi dut esan, bat gizartiai, ez hemen ikuste dituzue bere pelazoekin, eta dena ondo, eta baina, gizaki batek digeritu behar du, konkiz ikustetik burbuila baten sartzeuela, ze hori ez da momentuko kontua gero hori hor gehatzea, bat, eta gero bizideun ziurgabetasuna oso potentea dela, kriston ansiedade dakagu mina daukagune aldiro, kriston ansiedade dakagu frogak ditugun aldiro, eta hori ez da ikusten, baina hori hor daramagu egunero gurekin, Bai. Bueno, Beñat, zure amaren kasuan, diagnosia jaso zenuten momentu hori nolakoa izan zen? Bai, gure kasuan, nire ama egun normal baten oso mendizalea zen, mendia juntzan, eta menditi bueltan esan zen, eman tiroi bat, hemen eskubi alde honetan, baia bat pasatzeako momentuan, eta hola, eta egun barko eta fisiora, tal. Eta horra izan agoni guztia, mina, eta azkenean hortikan egun gutxitara sukarrakin hasi zen, eta euki genuen lehenengo ingresoa, eta ja ingresoan esan ziguten que se veía una lesión. Ekografiatan. Gero beste barkatu, Bai. Beste gauza txiki bat, esan desunean leucemia linfoblastoma, nerea zitzaizkiten, es que tienes carcinoma ductal infiltrante con un grado de lobulillar in situ tani, pero tengo cáncer o no tengo cáncer, Ja. Sinpletu gauzak, gea pixkat, ez deu medikuntza ikasi. Bai, nahi izan zaten carcinoma, no sé qué, y el otro, no sé qué, no sé cuál. Infiltrante in situ con componente de lobulillar luminal tipo B, Tani. No te he entendido nada. Bai, hola da. Eta zuek orduan esan zizuen, guri esan zuen que había una lesión. Lesión. Bueno, esguintze bat, ez? Bai, que había una lesión en el hígado. Eta, aste hortan bertan, takakintzean eta guztia, eta ja, komunikatu zuen familia guztiari, zeola tumore handi bat, no operable, en estadio avanzado, eta bizi itxaropena 2 hilabetekoa zela. Eta, klaro, orduan, da xok bat, duela aste bete gaude normal denak, etxean, lasai, eta hortik aste betea zaude, esaten dizuela zure ama hilingo da 2 hilabetetan. Eta asimilatu beharrituzu gauza pila bat denbora gutxin, da gaina zure ama dago egoera baten, enbarretzula behakin emai, behak dauzkan 1000 emozio, zu beste 1000, zure aita beste 1000, zure anaiak beste 1000, eta zaude trantze baten, xok baten, konstantea. Orduan, diagnosia izan zen, netzat nik definitzen dut xokeante, xok, total. Eta pixkatola dena oso bapatean, eta aukera askori gabe, eta esperantza gutxikin. Bai, esatezuen, saiatuko gara honekin, eta saiatuko gara besteakin, eta tal, baina gero esatezuen, no es operable, paliativos, tal, orduan, zian gauza kontrajarriak, jarri zioten medikamendu bat, baina gero esatezioten, gibelak toksikoak atera behar ditut, eta gibelak ez du lan ikiten. Orduan, okerreagoaz honekin. Eta ja, ni ja lehenengo ingresoakin eta lehenengo ekografian emaitzakin ere buruak intzun, tak,
Eta esan zuen, bueno, bainat, beste fase bateagoa segurazki eta hasi prestatzen burua. Zen mendatorrena igual ez da izango guk nahi deuna entzun, eta hasi beharrezo asimilatzen gauza batzuk gertatuko dianak. Orduan burua nahi gabe hasi zitzaiten lanketa batean, da, segurazki ama galdu ingo dezu. Orduan, guazen gelditzen den denbora hontan, ahalik eta ondona pasatzea, eta disfrutatzea, eta, ama zeintzea, ni autonomoa naiz, eta nire lan kargak alde batea utzi nituen, aman zainketarako, ze amak behartzun, eta oso orgulloso nago. Momentu hortan pasa genitu momentu guztitaz. Eta orduan, diagnositik eriotzara, oso denbora gutxi pasatzen da, dena bapatean, dena batera izan zen. Bai. Ze beste gauza bat, nik uste podcastan denboraldi hontan beste palabro bat patentatu dezakegula, osea, titikalbo dakagun bezala, eta hola, eta da, nola esategu, onkokobra. Bai. Orduan, mesedez, eskerrik asko onkokobra egiten ez zuten gizon guztiairi, eta era berian, dominaik ez dizugu emango, gizatasun basikoko gauza bat irute zaigulako. Orduan, onkokobra egiten dituztenak honea gonbidatu ditugu, baina ez dakigu zergatik han deklinado amablemente, hona etortzea. Eta bai Andoni eta Julen nolakoak izan zian zuen tratamentuak? Ze tratamentu mota egin zenuten, nola izan zen prozesu hoi? Nirea izen zen, lehenko izen barko zen, urtebete terdiko kimioa eta horregaz nahikoa izen bar zen. Pasau zan azan, momentu baten kimio bat, ez dakiz medikamentu, izenak be, Star Wars, ez dakiz medikamentuk txarto inzten, eta hasi jaten kriston osteoporosia ez zurretan. Eta hiru vertebra plastia ez, hiru vertebra plasteta dekodaz bebai. Kriston minakaz, egon ezinik eta holan. Orduen paraua izan zen tratamentu hori. Eta hasi ziren ja transplantean hori transplantean zandaz, transplantean planteatzen edo pentsatzen. Planteatzen hori da. Eta hori, probak itzen nire familiarita, eta nire arreba oso kompatibla zan nigaz. Orduan, segurua izango zan, segura konbilartean, segurua hasta inoz, baina, kompatibla zan, nigaztean nintzen, osasun aldetik, eta inoz arazo barik, momentu horretan bai, mi aurretiko arazo barik. Orduan, Donosti ere bidaliztien, hori galdako nintzen zan, galdako hospitalan, orduan, transplantak Donosti egiten die. Donosti bidaliztien, eta gero Donosti egon nintzen hilabete bat, burbuja, literal, niño burbuja, hilabete eta piku, medikuek ezin ziren sartu bez, plastiko baten atzetik etorten ziren bizitak, egunean birriten ez dakit 2 orduz, edolako zer. Gero gainera, eske tipo pelikuletan zan plastiko bat eta 2 guante, ez? Eta hortik sartzen ziren medikuek, eta nire gurasoak apraso bat emoteko bebai, hor plastikoan atzetik izan barzan, niko gorra izan zan. Eta horri izan zen kimio potente, eta gero transplantea, ni arreban transplantea. Eta gero hortik eta guzti zendatu arte, beste urte bete gitxi gora bera. Eta gero pasiaten, gero 24 urtegaz, hau izan zen 21 urtegaz. 24 urtegaz, ja nire bizitza barriz normal gitxi gora bera, medikatata, eta derrepente hasi jaten tipo bulto bat bizkerrean. Medikure joan nintzen, egunero joaten nintzen medikure, eta esan zitien hori abzeso bat zala, infekzio bat o lo que sea. Probak egin zitien, no sé cuantos, eta osakidetzatik esan zabien, ja asko ezin, ez dakiela bez oso ondo zelan, seguramente zala retxazo bat, baina ez dakiela oso ondo zelan plantea hori eta zelan hartu. Eta gu joan ginen, ni aitak esan zauen, opusereko hospitalera joatea peribautik. Ze osakidetzan ibilizien danak opurbete, reuma, ez trauma, todos los ólogos del mundo, todos, menos el psicólogo, todos. Eta hori beste bada. Eta azkenean, bigarren opinio bat ikusiko gutal. Eta joan ginen Iruñako opusera. Eta bertan hasi ziren, operaztien, ateraztien likido asko, gero hasi ziren antibiotikoakaz, egon nintzen 3 hilez edolan antibiotikoagaz, etxean hospitalizazioa a domicilia, eta heldu zan momentu bat, medikuek esaztela, ja ez dauz ereinik. Probo dugu antibiotiko guztiek eta guen dino hasten doa, ez? Orduen, básicamente esaztien, mentalizate, que hasta aquí.
Osea, ja proba dugu dana. Zeir zen zan azkenean, inflamazio bat, esan infekzio izan. Eta kortikoideakaz konpondu zen. Wow. Baina, klaro, zu pentxe, 24 urtegaz, de repente, probe dugu antibiotiko guztiek. Eta hau ondino goranz doa. Aukera zan, probako gu kortikoideagaz, infekzio bat bada, hilengo zara, directamente, inflamazio bat bada, konponduko da, eta konpondu zan. Eta azkenan kortikoideagaz egon nintzen denpora asko, txeta eta hori gero fizikoki oso txarto, bueno, baina, bueno, aunque sea, bizirik, ez? Eta bueno, eta hori, oin arte. Eta ze sentitzea momentu hortan? Ba, egia esan, ez dakit. Osea, hain kantzata zauz bebaia medikuekaz eta danakaz, diozule, pues a tomar por culo. Bai, hasta, ez dakit, baina hain kantzeta zauz, gainera, nik han hospitelan egon da ingreseta, ondino jakin barik dana, nik psikologo bat eskatu neguen, baina ja por mis huevos, ja tonto jarrintzen, mesedes, no retortea. Se psiquiatra bat etorri zan, eta zauzten, no tuyo, no sé qué, la cepanak eta hasta zer, jo, vale. Baina eskestu gure hau. Eta etorri jaten psikologa bat, eta zauzten, tu tienes, zan, depresión de ingreso delako zeo zer. Osea, depresioan zauz, baina hemen zauzelako. Hementik, kanpo, ondo egongo zara. Pinta bandalas. Wow. Eta esan bueltau. Orduen, claro, gero ya zintzen psikologa gazeta hori, baina, claro, prozesu ez da erresa, bueno, lógicamente ez da erresa. Baina, vamos a ver, zuri sartzezue burbuja baten, zure gurasoakin, ez dakize urtekin, 20 bat. Hilabete, baina, vamos a ver, es que eukiberko zenduke burbujas bestaldea psikologo bat ez dut 24/7, baina... Horrezan planteau be psikologoa, Psikologoa tinotzut opuseko ospitalean, pribautik. Esanetena da, behin da berriro errepikatzen nahi gea, minbizia ez dela existitzen gehala, minbizia dakagun pertsonak. Orduan, oso trebeak diala askotan medikoak guk daukagun gaixotasunei tratatzen, edo ez, gero albo efektuetaz, eta esan dezun osteoporosi hori, eta horrete zitzengo dugu, baina, ostras, pertsona gehala, joe. Bai. Osea, zelula hoien atzetik pertsona daudela. Ez askotan, gehatzen gara numerotan, eta medikoek gehatzen dien numerotan. Eta hori, usui paseko datzun behar, eta hori paseko dakun. Medikurezoaz, analitika begitzen dauz, numeroak ondo dauz, zu deputapena zauz, eta dinotzu, bihar kimio barriz. Eta dinotzu, eske deputapena nau, ez baina numeroak ondo dauz. Orduen, esto ez tardure, ez pausu jaten, esto ez tardure, ez pausu, osea, botaka itzen basauz egunero, esto ez tardure minekaz basauz, numeroak ondo dauz. Orduen bihar, barriz. Hori... Eta ikusi zenutenen kortikoideakin ja? Osea, ze izan zan momentu hoi? Katartikoa? Ez que izan, ez dekot, enaz gogoratzen. Eta ez da inbeste pase, 29 urteko da, 24 izan zan. Ez da inbeste pase. Baina, ez dakit. Momentu pi erraldoi bat. Baina superpi gaur arte. Ondino ez dakit, ez tot asimila, ez? Orduan, momentu horretan zauz apurret, inertzia, bai. Hori da, por inertzia, aurrerantza, eta hori, eta altzen da momentu bet, dinozule, ostia, ze pase da. Atzea bitzozu, eta dinozule, ze pase da. Osa, oinamen nau, baina ze pase da. Opurret hori momentu, soken, igual ondino soken nau, soke kroniko, ez dakit, hola inzen da. Andoni, zure kasuan... Xok kroniko. Xok kroniko, bai, ez da. Xok kroniko... Denok, ez da? Si somos, no? Bai. Eta, de hecho, nei alta onkologikoako alta aurten eman diate. Osa, 8 urteren ondoren aurten eman diate alta. Eta atera nintzen konsultatik esatu nun, ez dakit nola naon. Ez dakit, osa, nao superpozik, nao superbeldurtuta, bale, fase hau bukatua, eta guain zer. Osa, xokana esaten zutena, nik uste sentitu deula denok, osa, ez? Bai, nik hemendik bihazteta dauket printzipioz azkeneko taka, eta berdin, en plan, porque behintzatu hain behira egiten diate. Oixe. Gero zer, ez? Nere tratamendua, baita, nere kasua, esan dizut, pixkatarraroa izan da, baino, tratamendutik hasita, minbizitik hasita. Nei,
nik neuzken bi tumore horiek oso lokalizatuta zeuden eta barrabiak kendu ziatenen ez neuken ez metastasia ez ezer. Baino esan ziaten hori, bi tumore horiek oso txarrak zirela, baino batez ere, vamos, oso txarra. Eta orduan, esan ziaten zintzen Bartzelonako ospital hortan ematen zuten protokoloa. Eta protokolo hori izan, kantzerra hau zalako nere adinagatik esan dizuten bezala pixua altura, bueno, zan, la dosis más alta en 10 días. Eta zan, 5 ordu egun bakoitzen, oza, astelenetik ostiralera 5 ordu egunero, baina eske ja iristen zan asteazkena eta ja ezin nun ez da arnastu. Eta orduan, hasieran esan ziaten, no tienes por qué tomar la quimio, pero te recomendamos hacer el protocolo. Markau. Eta orduan, nik era, markau. Artura, lasai. Bueno, hori, protokoloa zan hori. 10 egun, eta aukera eman ziaten hori, nik nahi nun aiteko, baino protokoloa jarraitzeko esaten ziaten. Orduan erabaki nun, bueno, lehenengo, porque 2 ziklo zien, 5 egun eta gero 5 egun. Orduan erabaki nun, lehenengo zikloa behintzat ematea, ze ezagutzen naiz nire baita, eta esan nun, bueno, lasai geratzeko, bueno, nik uste aukera ematen diguten denoi gertatzen zaigula, ez? Zuriko inguruko guztik erabaki desberdina hartuko zuten, baina momentu hortan nordaki. Orduan erabaki nun, lehenengo 5 egun horiek itea. Eta lehenengo 5 egun horiek bukatu nitunen, ja hasi nintzen estetako arazo askokin, eta antxetate askokin. Eta gogoratzen naiz, 5. eguna, ja, ostirala, klaro, hau Bartzelonan izan zen, orduan ere gurasok etortzen ziren, hotel baten gatzen ziren, etxen asko ez molestatzeko, ez, pixkat intimitate hauzteko, eta nire mutia horren zan atope, bueno, hortan eta hoine baita, hainbeste urteta gero, baina bueno, ostiral hori iritsi zan, eta esan, jo ni de coña, sigo con esto. Baina hor, hasi nintzen ja, galdetzen. Claro, Bartzelonan hori izaten ziaten, baina esan nun, Osakidetzan galdetuko dut. Eta oso eskertuta, ez dakizen lagunduztin. Nire kuadrillako batek edo ez dakizen lagunduztin, baina esan ziaten hori, protokoloa berdina zala eta jarraitzeko horrekin. Eta eskertuta, zen nik eskatu nuen erabaki hori eta superondo. Gero, nire mutilak ezeuken kontaktu bat en el Instituto Americano del Cáncer. El protocolo está de puta madre, sigue tomando. Eta esan nun, bueno, a ber zemuz tripak. Orduan, nola defentsak oso bajutzi zizkiaten, ezin nun ez da ura tragatu. Osea, kriston insomnio okinun egon nintzen aste bete loin gabe, aluzinazio pilo batekin, tetxun zulok ikus, bueno, oso arraroa dena. Gero fisuras anales, diarrea, oso gaizki. Bai, El fisura anales un temón. Temazo, fisura anal. Albondorioak emateu bakarrik dela ia galtzen deula, eta gero dauzkau milaka. Bai, nik ia galdu nunen, dije, pues mira, oie, ya está, aziko da, printzitzean. Bai da xoka, batez ere bizarra, porque ni bizarra gabe, el momento papada no me molaba mucho, baino hori, ez dinun ez da ura tragatu, eske, literal. Baina gero ja, nola defentsakan baju neuzken, eta enbede bi aste deskantxu, ematzezkaten 3, ezin ziatelako kimio gehiago eman, esan, venga, va, otros 5 días, y palante, y ya terminas. Eta ja bukatzen da. Uda iristen da, bukatzen da. Ba, hartu nintuen beste 5 egun, eta ordundik oso gaizki gatu naiz. Tripetatik, bueno, esan dizuten, ja postaliz. Antxetate asko, depresioa kristona, 2 urte hartu nituen baja, Bartzelona eta Legazpi artean amanetxen bizi izan nintzen, Zumarra naita, eta hor bueltaka. Eta gero ondori horiek ez, tratamendua ze izan zen, eske gogoratzen ez medikamentua, toposido, cisplatino, y la dosis y todo, porque es que me lo aprendí de memoria, baina eske gero etorri dan guztia, 1000 eta 1000 euro dena pribatutik, ze, bueno, badakigu nola dijoan gauza, psikologo, psikiatra, prueba este medicamento, prueba lo otro, gero nere kabuz gauza naturalekin probatzen. Gehien hobetu detenan gauza naturalekin da, hori egia da. Egia da, kantzerra, obviamente, eskerrak medikuk lagundu ziatela, kendu ziatela, eske ezin da ez erresan, behar da. Baina gero bai, falta hori... Osagarri horiek. Osagarri horiek nire kasun gogorrena izaten nahi dela, ez?
Eske oso gaizki geratu nintzen. Eske inoiz ez da jakingo burua dan, tripak dien, o bi gauzak dien, ikuste bi gauzak diela. Baina hori, tratamendua hori izan zen. Oso gogorra, baina motza, kimioa. Gerokoa 4 urte eta erdi momentuz. Bai, eske hori da ikusteztana, ez da? Hori da. Azkenen bularreko minbiziakin tratamentu hormonalak eta igual ikustezinagoak dira, baina bere eraginak hor daude eguneroko ezurretako minak, osteoporosiak eta ja sexualidadean daukan eraginai buruz ez dugu zer esango, eta hori da oso invisibilizatua. Bai. Eta ematen du bizirik zaudela, eta txika, bizirik zaude, ya está. Sí, tienes que estar agradecido, Bai. bla, bla, bla. Eta obviamente oso eskertua gaude biziri gaudelako, Bai. baina nahi dugu bizitza kalitate duin bat izan, Hori eta arreta ere hor jartzea. Ez bakarrik biziraupenean, baizik eta bizitza luzea eta zabala nahi dugu, ez? Osa, Mugaz nik, beteta. markatu, baina ni nire aita ez bali mazan horre gongo, ni oso familia humildetik nator, baina nire aitak beti izan da de ahorrar. Eta berari esker eukide psikologo bat, eukide psikiatra bat, eukide inditut proba guztik, baina eske mundu guztik ezin do. Zuek aibez bainat, zuen kasuan, arreta psikologikoa eskaini zizkizuen onkologikotikan, edo... Bai, amak ingresoa ontanen, amak jasotezun oizemen bisita onkologiko psikologoarena, eta gero egontzan hospitalizazion domiciliariakin, eta hor bai etortzezan psikologoare bai. Guri etziguten hola hasiera baten eskaini, ni galdetu nun guk aukera badaukau, eta bai, izategatikan familia harrana ematzute bai, tal, baina gero ama hasi zan AECC-ko psikologo taldeakin, Tolosan, eta gure bai hasi ginen juten etxeko hiruak, aita nahi eta ni, gero ama hiltzan, eta jarraitu genuen hiruak, eta gero denboraldi bat gero, eman zigon alta nahi eta nahi, eta aitak jarraituzun urte eta pikoz, gero terapia grupalene bai ontzan, eta esaten nionik aita behar dezun guztia, jarraitu hor, zure sentimenduak landu, gu ere hemen gaude laguntzeko, denon artean inbar dugu aurrea, eta laguntza behar da, eta behar danen eskatu, eta jaso behar da. Habe, zure aita eta zure arten belaunaldi desberdintasunen bat, edo mentalidade desberdintasunen bat nabaritu dezute, edo... Nire aitak asko sufritu zuen. 70 urte itei joa, eta bizi osoa lanen, eta jubilatu berri, idea asko zituzten bate egiteko, eta batean etortzen da hoi, eta prozesua motxa izan zen, baina oso gogorra, aitak asko sufritu zuen. Azken momentutan zeon totalmente anulado, nik ikusten nun, eta ni etxean denbora asko pasatzen nun, eta gero ja, bai ikusi nun ama hiltzanen, alde batetikan deskansua ontzan, prozesua oso gogorra izan zen, eta deskansua sentitu genuen, beste batetikan dolu haukazu, ja, netzat xok handia izan zen, nik nire burua prestatzen nenbilen, ama hilingo da, badakit hilingo dela, eta igande baten hiltzan, eta hor izan zen punto inflexion, ostra, ja, hilinda, ja ez dago. Bihar jungo naiz etxea, eta ja ez da egongo. Oain arte bazeon, oain arte buruan aizinan zuiten zure idea, jungo da laizter, baina hor dago, egunero itzite dugu eta tal, eta hor bai izan zen, punto bat. Ja ez dago, eta oain aurrein bar da. Eta ni demoraldi batez aitakin bizi izan du nintzen, bila honan bizi nintzen, baina hernialdera pasan nintzen, aitakin euteko, anaiak bi alaba ditu, eta anaiak nahiko karga bazun etxean, eta esan nion aletxi, ni aitakin jarriko naiz, demoraldi pixkaten, prozesu berri honetan bai biok batera bare bai aurre egiteko, eta laguntza psikologikoa eskerrak, aurrea indeu, eta pixkanaka bagoaz. Gero denborakin ikusten duzu, antsiedadeak, etortzen dira, minbiziakin erlazionatutako gauza guztiak nahi sortzen diate antsiedadea. Eta nik jasan izan dut, azken urtean, gibeleko inflamazio baten ondorioz, pasat gaizki, ze nire burua totalmente anulatuta, eta nik lagun arteai beti esan, aurtengo maiatzen genuzkan plan batzuk, despedidak, asteburu pasak, eta nahi apirila bukaeran, bigarren analitikan ondorion, esan ziaten, tu hígado sigue inflamado y aún más que el anterior vez. Eta netzat hor zan, a ventilar. Ama oindala urte bete hilda honekin, batetik bestera, egun batetik bestera, eta bain ere gibela hasten da inflamatzen, eta esan ziaten, urrengo pausua eko bada.
ekografia bat ikusi behar deuztea idan gertatzen hortanik esaten nahizu, baina tumore bat izan like, ez du zertan, baina, begiratu behar deu, zer dan, eta nik nire lagun talde ditu nion, da esan nahizu, nire noa ez despediara, azte buru pasaz ezin dut, ez nago kondiziotan disfrutatzeko. Eta hor bai, momentu batzutan jasan izan nu lagun batzun partez, motel etorriai, ondo pasakoek, lasai zemalen beste vuelta horri, eta igual zutzat erresa da hori izatea, baina honetzat zaila momentu hau kudeatzea. Nik barrun sentimendu asko, gauza askoa dira pasatzen ere buruan, eta hau digeritu behar dut. Eta alde hortatik bai sentitu izan nun batzutan presio pixkat. Ez da, zer, lasai hon, aurrea, Ez da, egia da guke askotan gure burua izateula, pauso jun berdeula, eta momentuko ardurak eta kezkak euki berditugula, eta ez gehala antizipatu behar, baina teoria oso ondo dakigu, eta gero nola sartzen dugu teoria hori gure gorputzan barruan, ez da hori da koxka, teoria hori denok dakigu. Pixkat aipatu ezun presioa, gizartean aldetik ze presio sentitu dituzue, eta inkluso maila banalenean, adibidez, bularreko minbiziarekin emakumeok ikaragarrizko presio estetikoa daukagu, pelukak, bekainetako mikrobledina, kanpoko protesia, nolabait, pertsona osasuntxuz mozorrotzeko beharra dakagu. Bai, eta gainera gizonezko izan da, agian, sentitu ez zute presioi? Nik presioa beak sandona, planak eta hori dena, planak iteko eta hori dena, hor baina baritzen dut presioa. Eske hor baita dago beste melonazo bat inguruko jendea, beraientzako baita oso zaila da, askotan. Eta, batzuk esan dezuna minbizia pasadon edo pasatzen nahi dan norbaiten barrun edo gorputzan jartzea oso zaila da. Eta beraik baita asko sufritzen dute, eta egiten dute alik eta, dakiten oberen, Eta nik presioa gehien bat nabaritu dut hortan, baina ez de una manera despektiba, sino zuri ondo egiteko saiatzen, ez dakit nola esplikatu, baina... Bai, bultzatu nahian, motivatu nahian, venga, ondo ingo izu eta, venga, saiatu. Baina oso zaila da, eske oso zaila da. Eta zuk esaten duzuna, planak itea eta hori dena, oso zaila da, Eta presioa ni batez ere hortan. Ni buruzoi geratu nintzenen, erabaki nun herrira nahi nula jun, ze Bartzelona neon, ez nintzen horregatik jun, baina aterako nintzela, ezin importa. Presioa batez ere lan ingurun, eta, klaro, 2 urte bajan, gaina nire autonoma naiz, eta hor bai nabaritu nun bajonazo, que estaba subiendo, eta de repente parón. Presioa batez ere hortan, baina gorputza eta hori dena ez nik ez dutuki. Zure kasuan, Julen? Nik bai igerri dute. Esan, nik uste dut, kanpotik bai ikusten da. Gainera nik igerri dut etapa bi, uleagaz eta ulebarik. Momentu asko gonaz ulebarik eta ondo, baina ulebarik zauz. Orduen, kaletik zoaz, eta jentak galdetzotzu, paretotzu, tal. Gero, askotan, uleagaz zauz, eta deputapena zauz, baina jentak ez dutzu ezefaz galdetzen uleadeko zuleko, ez? Eta hor bai igerten lapurrete desberdintasun hori. Eta nik uste bai ulean kontue badala tipo abiso bat gogoratzeko egunero minbizia deko zula. Igual, karo, azkenan prozesu luzea da, nik azuen urteak izen ziren, orduen urte ezin zara beti txarto egon eta ezin zara beti ondo egon. Orduan askotan ondo zauz eta ulebarik bazauz, espirure begitzen zara eta dinozu. Ostia, klaro, hau dekot. Oin gogoratu naz, ez? Eta nik uste dut zentzu horretan fizikoak eta aldaketa fizikoak oso importante diela. Gero kortikoidakaz asko lotitu ointxau nintzen, eta hor komplexu handi egaz bai bilintzen, nintzen etxetik urte nahi, gainera, eske justo asko nintzen eta osteoporosi muletakaz bilte nintzen, orduan, muletakaz, loti tal, ule gitxit, me veía como un monstruo apuruet. Bai, eskenan denok tio fetidoren antza pixkat hartzen dugu, ezta? De la familia. Bai, hori, eske, claro, total. Eta esaten un, wow. Bai, nik hor adibidez, bai inuna, inun coger al toro por los huevos, nunca mejor dicho. Eta hori nuna zan, hartu nire Instagrama, ni argazkilarera naiz, eta orduan, nire momentu hortan jarraitzaile ja desenten euzken, eta honi buruz hitz egitea erabaki nun. Orduan inun autorretrato bat, burusoil, maskarilla batekin, impactoa lortzeko, eta
maskaria ez dakit horregatik zan, edo, ez dakit, baina argazki hori dinun, eta diagnostiko hartu eta bi bete nintzen desaparecido konbate, eta horrela baki nun, gogoratzen naiz, trenen etortzen Bartzelonatik, post bat egitea, gertatu zitzaidana kontatzen, mutilei deialdi bat egiten barrabiei buruz, ez digute hitz egiten hortaz, eta beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Eta deialdi hori egin eta feedbacka jaso, jendea jarri zan zurekin? Desente, bai, jende asko, mutil asko, kantzer berdina eduki dutenak, eta nik hori presio estetikoa ez nun bizi, mentzki igual buelta maniolako, eta nik hori erakutsi nahi izanulako, eta gero inun piezarrota ditzen zan argazki serie bat, kantzerrari buruz. Orduan, hor nik beste modu batea eraman. Presioa, nik konturatzen nintzen, herrin jendek ezekila, klaro, herri baten badakizute. Herri txiki inferno handi. Bai, konturatzen nintzen begiradak, klaro, gaina, hemen lepo inguna atea zitzaidan kristonak pilloa, baina eske una barbaridad, ezakiz ergatik, supongo ia azten aizalako edo. Eta horrek eman zin lotxa edo presio gehien. Baina gero bai, konturatzen zea jende askok begiratzen dizula, ez? Eta gero baita, adibidez, lehengusuk etortzen zaizkizu, eta bai, galdetu diatea, berze gertatu zaizun, jendeak hitz egiten du, baina eske baita normala edo, azkenen... Ja, guk ere egiten dugu, bai. Lo único hain egiten dugu beste ikuspuntu batetik. Hori da. Zuek tribuan beharra izan dezute orduan, edo bilatu dezute, aurkitu dezute? Nik zuei. Nik ez dut bilatu baina aukin dut, nik uste dut ez dut elukin beharrik. Eskean lagunek horregon die, familia horregon da, eta... Nik uste, nik kasuen ez dut behar hori ikusi, sentidu. Nik behar izan dut, minbizia dukidon jendekin erlazionatzea. Ze lagunak eta hemendik eskerrak eman nahi dizkiet, supongo zuek bezala, ez? Esan dizuetena, ez? Ingurun dagoen jendek sufritzen don guzti hori. Eta askotan ez dakite nola egin, ez? Eta bain nahi dizkiet eskerrak eman, hasieran, bitarten, ondoren, bukaeran, ondien guztiei. Eta gaur seguru ere eta gaur daudena. hori da. Ze batzuk ez dakite nola egin, batzuentzako baita oso zaila da, batzuk hasieran asko egoten die, eta gero ezin dute gehiago eske normala da, eta ulertzekoa da, eta bai eskerrak eman naizkiet. Eta, batez ere gurasoie baita, eta mutillaiz, horre ondie, eta oso zaila da. Nera maia ez da gure arten, eta pena hori dauket beha juntzala ni ondo, ez nola lortu ni hobetzea, eta ez honentzun jasendatuta nago ama, beha hilintzan beste gauza batik baino horrek urten, eta ez dakindun baitetik entzungo diten edo, baino eskerrak behai, aitai baita batez ere, beti da olako hor, eta nire mutia, 7 urte goaz batea, baino 4 urte izan die de infernito. Bai, hori da, prueba de fuego, ez da? Harremanan prueba de fuego. Negarra. Asociación Española contra el Cáncer, ez diala sospechosos ola gu bezala feminazi izatearenak. Ikerketa badakate oso, minbizian inguruan, eta hor aipatzen dute negarra, adibidez, minbizia daukagun on emakumean negarra, egunerokotasunean egiten deun zerbait dela, lasaigarria eta oso arrunta, eta gizonezkoen kasuan oso gutxi egiten dutela negar, eta beraiek bere negarra kasi mistiko edo katartikotzat daukatela. Ze harreman dakazute zuek negarrarekin? Jo, haitu, nik... a ber, egia esan, zentzu horretan baina zapurruet, kostetin ate asko nire gauze kontetea, psikologa segona zenan bebai, bardine pasitate, ez dut konektetan, kostetin ate asko, ez? Oso relajeta eta oso intimidadean egon barnaz gauza potente bat kontetako. Eta ni pasitate, lagunek beti daukoina hori. Eta ni oin pasitate, trasplantean ostean, bigarren zan da, segunda, Bigarren eritzi bat? Ostia. Kimiogaruna esate zaioni. Efekto sekundario. Bai, albondorio. Albondorio. Osea, trasplantan albondorio bat izen da síndrome de Sjögren, dala ojo seco. Esteko lagrimalik, osea, gune dako das ojo baino begiak, osea, no el ojete. No el ojete, no.
Begie, ziku, osea, ez tot lagrimarik. Osea, fizikoki ezin duzu negarra egin. ez tekot lagrimarik. Egon marnaz, egunero gotak botaten lubriketako, ze gaina herida asko deko da, ze horregaitik. Orduen, claro, imagínate la coña. Julen no llora. Ja. Eta ez da hori. Me encantaría. Baina, ezin dut. Zuek, Beñat, Andoni? Nik ez daukat inungo arazo, osea, naturalki ateratzen den sentimendu bada, eta ez diot inungo oztopoi jarri, azkena, bueno, nire gibeleko inflamazio horren, prozesu horren amaieran, azkenen iritsi zan ekografia, hilabete batzuk ondoren, nik tarte hortan ansiedade eukinun eta nire buru asko jan nun, eta goatzen naiz iraia zan, ospital Donostian intziaten ekografia, neon nervioso, baino hola asko, radiologakin asko itzein nun, eta radiologak beak medikura pasa beharren, pasazun bere informa, baina nahi esan zian, baina dena ondo daukazu, Osea, hemen dena ondo dao, osea, dena en forma, eta atean nintzen konsulta hortatikan, eta negarrez hasi nintzen. Osea, barrun eukin un tentsio guztia, jabete guztitan, deitu nion Lorea, nire eskaia Loreak dena ondo dago, eta batematek ikusiko nindu esan zu, jo, negarrez, igual, haida negatiboki, baina neonain pozik, negarrez, hor kotxea biden, eta, osea, negarran etzat oso naturala, eta haman prozesua negarra asko inune bai, etxean, egia da, anaiakin eta itekin batean negarra itea kostatu intzait. Ni gehiago negarra bakarrik iten nun. Hoi egia da. Osea, publikoki da, bueno, gure intimidadean gehiago kostatu izan zait, baina bakarrikan ere intimidadean inde negarra eta asko. Eta arazoi gabe. Bueno, farmaziak zapata dendaketa duen bezala negartoki seguruen alde, osea. Bai. Nik esan barot negar asko indote, Osea, momentu dote anekdota moduen, ez dauela lagrimarik, baina negar asko indot. Prozesu osoan zehar. Andonitazu, nola negarrarena, nola eramaten dezu? Nik txikitatik inden negar oso horrez, eta deien lagrima fácil, zuk esan dezuna, lloro por los ojos, pero por el ojete ahora también. Hori oso importante. Sí, bastante. Baina, bai, ez haiti inoiz kostatu negarritea. Eta naiz gauza on batekin edo gauza txar batekin erresiten den negar. Adibidez, guri baitare batzutan inposatzen zaigu superheroiaren gerrera mito hori. Zueri jartzen dizute baita bai laguntzaile bezala, bai gaixo bezala, gizonezko izan da? Nik horregaz ezin dut. Diskurso hori de superheroia, valiente, no sé qué, valiente. Ez naz valiente, osea, besoa jartzen dut eta gauza sartzen dut, tíos. Ez naz valiente, nik hau ez dut aukeratu. Orduen, enaz valiente. Valiente da igual, nigaz geratzean aukera hori, eukin dago aukera joateko eta geratu da nikaz. Baitu, hori bada valiente bat. Baina, ni enaz valientea, ni hau etorri jate, besoa jarri dut eta gauzak sartzen dabiz egunero eta ni hemen nau, aguantetan. Ya está, osea, diskurso horregaz ezin dut. Valiente superheroi eta tal, ezin dut. Nik superheroe ez da, osea, ni de koña. Valiente ez da, baino, bai uste dut, ez dakit nondik ateratzen zaigula indar bat, eske ez dut ulertzen, baino eske nik esan ziatenen hori kantzara neukela, esaten dut, hain ze, pues de repente, ni superhéroe ni nada, baino, ateratzen zaizu ez dakit nondik indar bat, eta nik uste denoi ateratzen zaigula, era batera edo bestea, baino hor... Ez ezaguna zaizuna zutzako behar. Bai, eta esan deguna ez, momentu horiek bakarrik eta pentsatzen eta antxetatea, eta ostras, horratatzen den indarra... Latza. Eta Beñat, zuri olako diskurso batek nola eragin, nik uste negatiboki ez, nola eragiten du? Nik, superheroiak eta olako gauzei dena, fuera hemendikan. De hecho, ama hiltzanen aita izan nion, olako historiak alde bate hautziko iteu, emozioak landuko iteu, eta gaizki egon behar badeu, gaizki egongo gea, ze egon behar dare bai gaizki gero ondo goteko. Baina, bueno, hori ere behin da berri errepikatu dugu, eske momentu batzutan, ondo gaude, gaizki baldima gaude. Hor, ez nago ondo berexiren ilustrazio zoragarri badaukagu, eske ez gea psikopatak, joer. Osea, holako egoera bat pasatzen nahiko bagina, eta ondo, zer da ondo? Ba, ondo da, momentu hori tokatzen nahi zaizun kaka itxaso olatu hoien arten, aldezun ondona navegatzea, eta batzutan dakazu kaka buruti gora, eta bestetan, pixkat ateazu burua, eta hortxe zaude, ez da? Bai. Eneskak konfirmatze du hipokondriakak gehala? Asko. Bai. Asko, lar. Bai. Baina mesedez, osea, empatia pixkat gure hipokondriakiko bale, ze motiboak dazkagu. Bai, desente. Ze guri gertatu zaigu ja, behin. Orduan, ez da?
Ta nola dantzatzen dezute zuen hipokondriakin? Bueno, hasiko naiz. Ni nahi gertatu zitzaiten nire aman kasuan ondoren nola oso apatekoa izan zen eta min batetikan hasita iritsi ginean bukaera hortara. Hasiera batean enion garrantzia hundik eman, baina denbora aurrera junala konturatu naiz, eozin nire gorputzean eozin aldaketa edo eozin min sortzen den momentuan, hasten naizela seituan gaizki pentsatzen. Eta bai dauka trauma bat, nire amak pasadu minbiziagatikan, zenei horrek generatu gero, edozin min lotzea minbiziakin. Zuzenean, eskailera tarteko eskailera guztik saltatzea dituzu eta bai, beti azaldu okerrenean. zaite hemen, el lunar, tal, cáncer de piel, Google. Guai! Eta nire neskak esateit bainat, baina zeatikan zaude hain, ez behiratu, Baina ezin dezu ebitatu. hori da. Eske ondo nahi dezu egon. Ondo nahi dezu egon, Claro. bildurra daukezu. Nik adiez nire kasun hipokondria bezala, ez dakit dauketen. Euki izan dutela, bai, ziur. Baina ja hain ekatuta nago eta hain beste denbora pasatu da, segitzen dut begiratzen eta nahi dut lortu ondo egotea eta igual bai da hipokondria, ez dakite, baina hain nekatuta nago ja, da un poco que me estoy dejando llevar por el viento y a ver qué pasa, ez? Baina hipokondria momentu asko uki ditut, bai, 100%, bai. Bai, nik asko. Bai, oso hipokondriakoa naz, lagunek, familiak eta danak esateztie esagerau bat nazela, nik uste dut ez nazela esagerau, azkenean pasei zen duten guztiegaz, ni banaz hipokondriakoa no izango da, ez? Gu espagaera hipokondriakoak no izango da. Arrazoieteko guzta, eta nik uste dut normala dela. Eta ez gutxi etzi gure sentimenduak, ez? Hori da. Ez esan esagero bat nazela, ez. Osa, nik hau pase dut, eta oin edo zer gauzagaz, ponen lo peor, ez? Bueno, beste meloitxo bat, emakumeok askotan sentitzen deguna, minbizia pasatzen degunean, zaindu behar gaituztenian, kulpa. Motxila. Nik beti izaten dut daukaula kulpa motxila bat. Hortxe eta juten geha sartzen gauzak, ez? Zuek kulpa sentitu dezute? Bai, asko. Kulpa familiarekiko, lagunerekiko, nik asko. Bai, zaintza behar izan dezutelako edo Bai, beraiei... zaintza behar izan dezulako, ez dezulako traba bat izan nahi, ez dezu hor erdin nahi, haibez nire kasun beti izan naiz el payasin, ez? Nik nahi izan detelako, un puto showman. Eta sigo siendo en menor medida, baino beti izan naiz zola, eta gero ja iritsia momentu bat ezin dutela gehiago. Orduan horrek kulpa asko sentitu arazi izan dit, asko. Ze ni beti neon hor humorekin tonto egiten eta mundu guztintzako eta iritsia momentu bat ezin zula. Eta horrek batez ere, bai, hortan bai nabaritu dut. Zuek? Bueno, a ber, nire amak bai sentituzun kulpa nik, bakit, beak esantzialako. Ze, ikustezun bere ingurua bera zaintzen edo gure egin beharrak, alde batea uzten genitula bere zaintzarako eta nahi askotan esatezian, segi garajea lanea, lasai, eta esaten ama, 30 urte pasaituzun zaintzen, eta guain utzi txorak ere alde batea eta hemen ongo berdan guztirako. Nik ezakit kulpa dan, eskerrak, oza, ni kasun uste dut eskerrak, eskean txarto zauz ikustuzun mundu guztie pendiente dauela eta nien az kulpable senti duten, baina bai, eske ez dakit zelan eskertu dan, zabizien guztia ez dakit zelan eskertu, hori da purbet, ez dakit kulpa dan edo, baina, iguale, zelan da, zeo zer egin bardotoin euren gatik, ez? Oza, ez dakit zelan, baina zeo zer egin barkot euren gatik. Eurek egune dauz nieganien, apurret hori. Baina ez dakit kulpa dan hori. Bueno, 15 ordu egongo gineak hemen, hitz egiten. Uztet, gonbidatze zaituet podcastan datorren urten beste denboraldi bat itedunen, ja luzatzi zuet gonbidapena eta save the date, mesedez. Segai pila bat gatu zaizkigu tinteron. Baina joko txiki batekin gato, errezelatze deu emakume eta gizonezkoan minbizian inguruko bizipinak pixkat desberdinak izan daitezkela. Orduan, olako bingo antzeko bat indizuegu, bale? Orduan, bai baldima da, esan bai, eta esplikatu zergatik esaten dezuten bai, eta ez bada, ez bai puntu bat, ez 0 puntu. Lehenengoa, nire onkologoarekin sexualitateaz hitz egiteko ausardia behar izan dut. Bai. Ez dut nio zein.
Ez dezu, venga, nahi dezute hor sakondu, o uste deu pala season 3? Ausardia, bueno, nire kasun, eske nire kantzera sexualitaterekin oso lotuta zeon, orduan lotxa ematen zin. Voy a tener erecciones, si, no, erdera esaten dut, zer Bai. Es que ez nekin ezer. O sea, de repente no voy a poder tener hijos, sí, bueno, hor ausardia asko behar izan. Eta baita jendearekiko, Eta zuketzenekin ezer, baina zure onkologoak bazekin ezer? Bueno, corramos un tupido velo. Osea, benetan, hau da nahi ez dugun berdintasuna. Hau da nahi ez dugun berdintasuna. Niri ez toztia ipatu behin. Vamos. Well. Eta meretzi hori urte, osea, nasun betxuan. En fin. Nire onkologari sexualitateaz galdegin dio danean, ia begiak lertze zaizkio. Etzun jakin nire galderei erantzuten. Nik erantzun dut, bai. Erantzun dut. 3, medikuek esagerada bat naizela sentiarazi didate, neukana etzula garrantzirik. Bai. Ez minbiziagaz, danagaz. Gure hipokondriagaz, medikure zoaz edo ze gauza esaten, eta ez hori izta. Begitu, zu badazpada begitu. Ile orde bular protesi edo bekainen mikropigmentazioa egiteko tokien zerrenda eman dit onkologak? Ez. Sare sozialetatik nire minbizia duten beste pertsona batzuk jarraitzen ditut, eta beraiekin topo egiten badet, zuzenean hitz egitera noa beraiekin. Minbiziaz, noski. Bai. Ez. 24 emakume ez ezagunekin juntatu naiteke kulero zuritan, orbanak bistan eta lasai askota goxo-goxo egon betidanik ezagutuko bagina bezala? Bai. Bai. Ia 2.000 euro gastatu ditut, onkologikoan emandako gomendio estetikoak jarraitzen. Ez da sartzen akupuntura, reiki eta beste movida guzti horiek. Beste 2.000 euro dira. Bakarrik, onkologikoan eman dizkiaten gomendio estetikoak jarraitzen. Ez. Kaletik, ibarkatu. Esan. Kaletik askok esaten diate oso aurpegi txarra daukadala. Bai. Bai. Txarra, ez, nahi ez, barkatu. Niri bai ez. Ba. Behatzi, pertsona osasuntxuz mozorrotzeko presioa sentitu dut. Bai. Zorte honeko naizela, esan didate, nere bikoteak ez duelako nere albotik alde egin. Bai. Enokan bikoterik. Vale. 11, gorputz atal bat falta dudalako, nire bikotea beste batekin dabilela esan didate. Parkatu? Gorputzeko atal bat falta zaidalako, nire bikotea agian beste batekin dabilela esan didate. Osa, ez da nire kasu. Nei ez. Vale, 0 ordu. Nere bikoteak emakume batek bezala zaintzen nauela esan didate. Ez. Noka bikoterik. Bikote oso, kontuatu naiz, kuestionario ez daukaula oso ondo orientatuta, Eda nere seme alabengatik, edo gertuko batengatik, o beste batengatik aurrera egin behar dudala esan didate. Egunero, bai. Ez, nigaitik, Bueno, a ber, zema puntuate dituen, Unai, barkatu ni Unai. Andoni, 8 points. Osea que... Zer da Eurovision. Total, guk ja testau pasatu dugu, 13 galdera zian, eta atera dugu 12 gehi bat. Porque 13ak juju amate omen dut, ez dakize. Zuk 8 points, osea, neiko minbizian bizipen feminizatua dakazula esan genezake, eta Julen, zuk 5 points bakarrik. Baina igual eske ez da guk nahi dugun berdintasuna, ez da holatz? Ba ez, hau ere ez da guk nahiko genduken berdintasuna. Bueno, eta bukatzen dugu ja orduan? Bai. Honekin... Bukatzen dugu, Minbizi podcastaren atalau, misterioei dedikatua, zer egiten du zu bezalako gizonezko batek, hau bezalako podcast batean. Eskerrak eman edizkiogu, Gipuzkoako Foru Aldundiari saio hau egiteko dirua utzi digulako, hemen gurekin ditugun Andoni, Beñat eta Julene, gure inurrikide Miren, Julene, Xurdinari, goxo jaten ematen digun Tolosa Tabernari, Cool Estudioko Karmeleri, aupa Karmele, eta Aintzane Artola eta Olatz Merkader inurriak, danok hilko geha eta zeingo deu ba, hilarte, bizi! Izan ditu.